Kaixo, kazetaritza gizakiok egin behar dugu. Beti izan dugu tresna ezberdinen laguntza, baina oinarrian guk geuk egiten dugunean orduan da kazetaritza. Adimen artifiziala lagungarri izatea lortzen ari gara, baina arriskuak ere asko ari dira izaten. Batez ere, adimen artifizial generatiboaren arloan. Hau da, sorkuntza bera adimen artifizialak egiten duenean. Gizakiak emandako irizpide jakin batzuk jarraituz. Nola egin aurre horri? Geurian, berriaren estilo liburuan, adimen artifizialari eskainitako tartean oinarritu gara. Adimen artifizialarekin izango dugun harremana arautzeko. 4 puntutan laburbildu dezakegu. Lehena, giza sormenaren alde egiten dugu. Kazetaria eta bere lana erdigunean dago. Ikuspegi propio bat du. Bigarrena, geuriaren kode deontologikoa eta kazetarien langida lehenetxe egiten dira. Hau da, adimen artifizialarekin kudeatutako edozein lan edo sortutako edozein edukik ezin du geuriak bere egiten duen ekimenen kode deontologikoa edo geuriaren kazetarien langida urratu. Hirugarrena, pribatutasunaren, datuen eta sortzaileen eskubideen babesa adierazten du. Geuriak zorrotz babestuko ditu bere irakurle harpidedun bezero interes talde kontaktu edo hornitzaileen pribatutasunaren. Baita kolaboratzaile moduan aritzen diren sortzaileen eskubideak ere. Eta komunikabidea saiatu da biderik ez ematen adimen artifizialari eskubide horiei kalte egiteko. Eta 4. puntuan geuriak zehazten du zein den adimen artifizialaren erabilera onartua. Hau da, zertarako erabili dezakeen komunikabideak adimen artifiziala. Oro har, informazioa biltzeko, datuak analizatzeko edo ustiatzeko eta irudien jatorria egiaztatzeko. Nolanahi ere, kazetaritza lanaren lagungarri izango da beti. Eta inolaz ere, ordezko. Adimen artifizialaren inguruko puntu hauek eta gehiago, geuria.es webgunean eskura ditu komunitate osoak.